Garai latz hauetan, krisi egoeran gauden arren, Urkulluk, Iñigok, lehendakariak, zorrotasunez gobernatzen jakin du. Lasai eta esku onarekin egin du. Oinarrizko zerbitzu publikoak bermatu ditu, osasuna, hezkuntza, gizarte babeserako zerbitzuak. Eta pertsonak, beti pertsonak izan dira bere jardunaren helburu nagusia. Eta hori dena lortu du gutxiengoen egon arren. Momentu guztietan besteen konplizitatea besteekin adoste bilatu duelako. Bere esperientziarik, bere konpromisoak, bere zintxotasunak herri honen ordezkaria izateko hautagarik onena bihurtzen dute. Hala da, berarekin gure etorkizuna, hemen bizi garen guztion etorkizuna esku honetan dagoelako, eskurik honenetan, hori da, lehendakariaren eskuetan. Txalo zaparrada bat, merezu duelako.